eragin sortu zenean, ikusi genuen dagoeneko beharra, ez? Ba hori, ikusi genuen ostalaritza oso lan prekarizatua zala, baina orduan ez genion eskaini benetan lanketa sakonik, baina gehien bat aurtengo ikasturtean izan da, hori, hasiera eman diogu lanketa hori lantzeari, eta hasi ginen ostalariekin, ba, zenbait langilekin batzen. Eta haien arazoak zeintzuk ziren ba entzuten eta erabaki genuen beharrezkoa zela ba gainentzeko langileak mobilizatzea eta mobilizatzeko lehenik eta behin euren lan baldintzak zeintzuk ziren ezagutu behar genituela eta haiek ezagutu behar zituztela euren lan eskubideak. Ba, egin genituen zenbait kedada eta kedada horietan kartelak ipini genituen eta bueno, ba, esku horriak banatu. Eta ba, kedada horietarako batean, urte honen hasieran, ba, municipalak agertu ziren, hiru ostalariei heldu zaizkie izunak, eta guztira 6.575 euroko izunak dira. Lehenik eta behin, babes ekonomikoa adierazi nahi izan diegu ostalariei, horretarako ari gara ba, botila irekigailuak saltzen, eta ere ba, elkartasuna adierazi nahi izan genien prentzaurrekoa egiten, sindikatuak ere ditu genituen eta etorri ziren. Eta ba, udan zehar ere beste lanketa batzuekin jarraitu izan dugu. Ostalaritza orokorrean urte osoan zehar nahiko prekarizatuta dagoen lan sektorea da. Baina udaltzen denean prekarizazio hau areagotzen da. Horri gainera gehitu behar zaio, uda laburra izanik, lan hauek jariokartasunik gabeko lanak direla, ez? Hilabete batean edo bi hilabetetan egiten dituzun lanak dira. Orduan, langile horiek ez dira taberna bateko langileak ez dira jen artean ezagutzen, ez dute elkar ezagutzen. Eta orduan, mobilizatzerako orduan ere, haiek bakarrik daudela pentsatzen dute, eta benetan ez dira mobilizatzen. Udan gainera ostalaritza lana ez dago bakarrik tabernetan, bebai aurkitu aldugu adibidez egiten diren makro jaialdietan, eta bertan ere ba, egoerak oraindik ere prekarioagoak dira normalean. Bilbon hemen adibidez ba, BBK jaialdia, BBK Live jaialdia daukagu, eta bueno, aurten konturatu gara bertako langileen egoera oraindik taberna askotan egoten dena, baina askoz ere prekarioagoa dela.